Arratsaldeon guztioi. Gaur irekiko dugun podcast saioa Zutunik izena edukiko du, hain zuzen ere, gure hirugarren kongresuari korreo jarri dugun izen bezala, Zutunik Utopian Garaske. Orduan, podcast saio hauek bizati egingo ditugu hemendik aurrera, hasidu batekin eta etorriko ekarriko ditugun gonbidatuak, egingo ditugu atal personal bat eta atal politiko. Atal personal zergatik, gaur dago dira gonbidatu berezia, nagusia, gure koordinatzaile orokorra, Naldotegi, Euskal Herri guztiak eta Euskal Herritik kanpo ezagutzen duen persona bat, ezker independentismoaren buruzagi, baino, nahiz eta persona ezaguna izan, oso jende gutxik ezagutzen ditu bere aspektu personal batzuk, eta askotan, bueno, ba, ustete, jendeari ere gustatzen zaizkio ezagutzea bere eledunak, ordezkariak, liderrak zer nolako bizitza dakaten eta zein dan bere bizitza ibilbidea. Bueno, Arnaldo, zein da Arnaldo edo Armandoa? Ba, hori anekdota kuriosoa da, porque batzuk ezagutzen dezute, baina nik uste publikoak orokorren ez duela ezagutzen, ez? Ni jaio nintzenean jaukinu jaiotza oso korapilotsu bat. Osea, ni alrebes etorri nintzen mundura, eta horrela mantendu naiz, kontrakorrientean. Eta nire aita juntzenean izena jartzera, bueno, konfunditu egintzen. Ez? Eta Armando beharrean, Arnaldo jarrizun. Baina nire Elgoibarren mundu guztiak Armando ditzen dit, oraindik orain. Amak naizun Armando izatea. Amak naizun Armando izatea, eta nire aita konfunditu zen, eta esan zuen, pues, Arnaldo. Eta afera da, ni Elgoibarren ezagunan izena Armando gatik. Gehiago esango dut, iparraldetik entregatu nindutenean, eta Arnaldo agertzen zen toki guztietan, jende guztiak galdetzen zian karetik, baina zuet zera Arnaldo, zu Armando zera, zerbaiti ditze dizute horrela. Ba, bueno, nire aitak egin zuen ekarpen bategatik, ba, Arnaldo bezala gelditu naiz, baina nire herria mundu guztiak Armando bezala. Eta amak, amak zergatik nahi zuen Armando? Pues uste dut, ez dakit ziur, porque galdetu diot noizbait, eta omen ba, zegoen aktore famatu bat, o abeslari bat, o ez dakit zer. Eta empeño hori zaukan, baina ez dakit, sekula ez diot galdetu nire amari, nire amak bai egiten zuen referentzia beti, bo, zaita konfunditu zela, eta bar, eta bueno, horregatik, baina nire amak niri beti Armando deitu dit. Eta nola ez? Osoan. Eta zure haurtzaroa, bueno, hasi izan horrekin igual, nola deskribatuko zenuke zure haurtzaroa, ze baliotan ez izea, txikitan? Ni beti esaten den, ni haurtzaro zoriontsu bat eduki dudala, bo, seme bakarra naiz, hori esaten dute markatzen dula, bai? Txarrerako, normalean. Oso konstiente nintzan txikitatik, gerra baten galtzaile izan ziren familia bateko kide bat nintzela, nire etxean Radio Moskou entzuten zen, Radio Pireneika entzuten zen, nik ez nekian oso ongi ze gertatzen zen, baina baina baritzen nun, kontxo, ni ez nintzela irabazleen bandoko inor, oso maitatua sentitu naiz, txikitatik, familian gatik, gurasoen gatik, oso irudipen onak ditut txikia eta haurtzarotik, ez? Hau da, familia langile batean, euskaran ez zitua, lehenengo ikastola klandestino batetako ikasle izan da Elgoibarren, eraitak fundatzaileen artean zegoelako, mendiarekiko loturan, eraitak federazioarekin lotura zuelako eta mendizarea zelako. Oso hori, oroitzapen onak ditu, gabonetakoak, festetakoak, osea oso, esan daiteke, privilegiatu bat sentitu nahi zela horretan. Eh? Ba, txikitatik eta gaur arte ere, futbola da beste zure afizio bai. Amorratu bat. Ikusle bezala eta jokalari bezala ere, bai? Ze posiziotan jokatzen zen? Ba, nik jokatzen du, nik dazkat, bueno, gutxienez kopa bat, bueno, jaztakin nun dagoen, porque gero taldeen artean banatzen genituen, irabazten genituen kopak, nik gol asko sartzen ditun, bai? Gole atzailean nintzen, esan dezaket, bueno, teknikoki ez nintzela txarra, baina, bo, azkenean futbola eta txirrindularitza tartekatu nuen, futbol asko gustatzen zait, oso futbolaroa naiz. Egia da, azken urte hauetan decepzio hartzen ari naizela hainbat alorretan futbolariekin eta futbol taldeekin, ez? Uste dudalako, bueno, alde batetik oso komertzializatu egin dela eta beste alde batetik, ba, uste dut, gu bizi garela eta bizi izan ginela garai batean un futbolaria bestea beste konpromiso politiko asko zelargiagoak zituen, orain ez da kasua, batzutan, ez?
Baina bai, ni oso futboleroa naiz. Maite dut futbola eta txerrendularitza ere bai. Gero itzengo dugu aipatu duzu norte dela pulso nazionala, identitatea nortasuna. Erdera esaten bezala futbolean, erke tu horretu? Hombre, ja ez dakat adinik nolabait ere partidua jokatzeko, eh? Baina batzutan ez pentsa pentsatzen dut anoetan nagoenean o beste kanpo futbolean Ibarrera joten ez ere Ibar ikustera, sozia naiz. Batzutan ikusten dut dudanean aurrelariak fallatzen pentsatzen dut. Jo, nik uste dut 76kin hori sartuko nuela. Gero agian ez nuke zer egingo kamilan aterako nintzake. Baina bai, hombre, teknika ez da galtzen, eh? Bide zera, bizikletan ikasten zela. Bizikletan ikasten zela. Eta zure bizitzan zehar, esan pixkatze, ze referente izan dian zuretzat bizitzan markatu izutenak, eta ez zure erabakiren batean, eukide zu presente beti personaren bat, referenteren bat? Bueno, nik uste dut, Elgoibarren, bestea beste, nik referente bezala eukidut, bueno, kompromisua agertzeagatik, nire aita, bere lagunak, oza, lehenengo ikastola klandestinoa martxan jarri zutenak. Badakat nire euskaltzaletasunean referente bat orain dela gutxi hildena eta izan du zen nire Andereñoa, Andereño Itziara Juria, PNV-ko militantea, bai? Baina uste dute aski ongi erakutsi zigula zertzen Euskal Herria eta zertzen gure herria eta zertzen gure aberria. Eta gero nik uste dut influentzia asko eduki ditu dela bueno, politikagintza mailan, baina klasikoak dira, ez? Izan daiteke iraultza kubatarretik hasita, iraultza sozialistaren buruzagi askok, eta Euskal Herrian nik uste dut baita ere pues, ezkera abertzale iraultzailean ibilitako hainbat kide, ez? Uste dut horiek izan direla. Nik oso gaztetatik oso garbi neukan, nik ez nuela bizitza ulertzen konpromisorik gabe. Ez dut kritikatzen bizitza bestera batetara bizi dutenak, baina nik ez dut uste du bizitza honetan, agian, bueno, ez da horrela, eta agian beste batzuk bestera batetara betatzen dute. Nik uste dugu katebegi batean, katebegi bat garela, eta bilatu behar duguna da, bat atzetik datozenak, Euskal Herria liberago bat, justuago bat aurkitzea, ez? Eta horrek eskatzen dula konpromisoa. Ez dut bizitza ulertzen zentzua bilatu gabe, osea, bizitzak zentzu bat dauka, zentzu asko uki ditzazke, baina niretzat badu zentzu bat, eta da, etortzen direnei mundu gobeago bat uztea, ez? Bueno, batzurentzat hori romantizismoa da, beste batzurentzat da denbora galtzea, baina nik uste du Pepe Mujikak esaten duen bezala bizitzan denbora oso faktore importantea dela, bestea beste agortu egiten delako, eta mirari badela hemen egotea, eta mirari hori aprobetsatu behar dela, bueno, gauzak hobeagoak usteko datozen belaunaldi, ez? Pepe Mujika da beste referente bat, eta Tupak. Bai. Eta gero, ez, zure gaztaroan edo bueno, militantzia zuretzate dana da, baina beti dago zerbait, modu naturalean izan daitekeela lotzen zerana, baina beti daude elementu edo une batzuk markatzen zutenak, eta horrek zein nazu goreitzen zuna zer gizien zizun militantzian. Nik, lehen aipatu dizut, ez? Bueno, ni bizi nintzen familia batean, etzen asko hitz egiten politikataz, eh? Ez da, ez asko hitz egiten, baina bueno, nire aitona adibidez, nire aitaren aita, pues gerra bukatu zenean, era PNV-koa zen, eta bueno, jasarpena jaso zuen. Nire amaren familiaren partetik, nire gehiago ziren errepublikarrak eta ezkerrekoak, osea, nik Euskal Herrian hitz hori etxean bizi izan dudet, ez? Nire antzeo, nire bai. Aitona Frente Popularreko alkatea, eta bere maztea herriko batzuk irekizan gara. Pues hori da, pues, nik uste dut hau eskaldunen historia oso nahastua dela, eta seguro daukagula birraitona bat karrista izan zena, eta karristekin gerran ibili zela, ez? Baina nik gogoratzen dudan lehenengo episodioa politiko eta markatu ninduna Burgoseko prozesua izan duzen, ez? Bueno, nik oraindik 12 urte nitun, baina, klaro, nik gogoratzen dut, grabatuta dakat, ni Elgoibarko plazan nengolako, eta nire aita lan egiten zuen Sigma, tailarrean, ez? Eta nola atera ziren ehundaka eta milaka langile kalera plaza bete zuten Burgosko prozesuan, bazeuden
uste bi oiru Guardia Zibil plazan, pistola eskuan. Gero esaten zuten grisak etorri behar zirela. Gogoan daukat, nere ama leio batean, esaten mutil bati kontuz, Guardia Zibilak hor daude, izkutatu hemen eta bar, eta nola mutil horrek esaten digu, esaten dut, anik entzuten dut, Eibarren mutil bat hil dutela manifestazioan. Eta zen Pere Jauregi Partido del Trabajoko kidea, ez? Nik uste hori izan zela niretzat oso impactantea. Eta oso gogoan daukat, plaza betea zegoen isiltasun ikaragarria, etzela isiltasun errespetozkoa, bezik eta sekulako tensioa zegoelako, ez? Eta hori orain errelatoari buruz asko hitz egiten denean, ni gogoan daukat garaiaretan, adibidez, 70ean herri honetan greba orokor bat egon zela, jende guztiak kalera atera zela, etako militantea fusilatu nahi zituztelako, ez? Eta orduan horrek markatu nindun era bat. Hori izango zen, jasan duzu 12 urtekin, bai. Baina militantzian sartuta, militantzian edo urteotako ze gertakizun edo ze momentu gakoetako bat esango zuena markatu dizula ere bai. Jo, nik uste dut asko izan daitezke, ez? Porque zoritxarrez lagun asko, kide asko, borroka kide askorekin tokatu zaigu oso momentu larria pasatzea, heriotzak egon dira, hilketak egon dira. Esango nuke, adibidez, asko markatu ninduela bi epoka historikoan, ez? Bata 75a, txikita eta giren fusilamenduak. Osea, badago nola baiteko narratiba bat, ez? Eta 70ean gertatzen da hori, eske 75ean Franco agurtzen du bere bizitza mundu honetan, bost fusilamentuekin. Eta bi fusilatuak euskaldunak dira eta komilitanteak, eta berriz ere herri hau ateratzen da kalera horren kontra bizitza salbatzearen aldeko apustua egiten, eta bar. Hori da bat, eta gero izango nuke, asko markatu nindun Josu Muguruzaren eta Santiren hilketak. Santi ez nun ezagutu pertsonalki, baina Josu bai, Erreala Mantxan egon ginelako alkar, atera baino lehenago. Futbol ekipo berdina jokatzen genuen, Josu oso txarra zen futbolean jokatzen, oza, zen gizon perfecto bat, ez? Eta gainera asko bazilatzen genuen horrekin, ez? Baina impactoa hundia aukizun, hau da. Santirena Ipar Euskal Herrian tokatu zitzaidan, eta Josurena, jo, pues horren ez dutu gogoan nun, porque nere bizitza pixka bada, kartzela, kanpoa, eta ez daki konkretukin nun tokatzen zaidan, baina uste dut Ipar Euskal Herrian ere bai. Baina ez dut gogoan, baina asko markatu ninduela bai, porque ez Ipar Euskal Herrian ez, porque ezagutu nuen Erreala Mantxan, hori kartzelan jasoko nuen, ez? Eta oso impactante izan zen, orain igual maliziaz esango dut, ez? Konfrontazioa egiazkoa zelako. Orain konfrontazioa asko da Twitterren egiten dena, ez? Baina orduan gordina zen, orduan etzen fiziozkoa, orduan heriotza zuden, alde batetik eta bestetik. Eta orduan horrek ematen zion sekulako larritasuna eta intensitatea gure militantziari. Lehen erakusten zu, itzaiten zuen guztietan, zu dakozun mundua ikusteko modu bat, munduaren ikuskera bat. Mundua dakozun ikusteko modu horretan, ze film, ze abesti o ze liburu aipatuko zenuke? Buf, liburu bat. Bat baino gehiago izan ziteken, ez? Asko markatu, esango ditu bi liburu eta bi latinoamerikarra dira. Bata da, irautza nikaraguentzearen komandante, frentearen komandante bat izan dakoa, Omar Cabezas, Canción de Amor para los Hombres. Bere garaian oso derra iruditu zitzetan, gero egia da, berriz ere irakurtzen duzunean, esatzen zuen, bueno, ez da inbesterako, ez? Eta beste bada kubatar idazle batena, eta da El hombre que amaba los perros, bai? Trotskiren heriotzaren ingurukoa, eta ni ez naiz trotskista, esaten dut. Eke, klaro. Garbi gelditzeko, naiz trotskista, baina liburu hori oso importantea da. Abesti bat, eske... Gu gera, belaunaldi bat oso markatu egon dena
tendentzia musikal ezberdinengatik, ez? Alde batetik rocka, gure garaian batzu ziren Beatlesen aldekoak, beste batzu Rollingen aldekoak. Asko markatu nindun kubatar ba, Silvio eta kompainia, ez? Nik uste dut horrek ere asko markatu gintuela, abestu eta gero euskal musikare bai. Mikel, Benito, eta bar, guzti. Osea, batzutan esaten denean Euskal Herria oso anitza dela, da, eske gu jaso dugu toki guztietatik. Osea, guretzat Silvio ero Pablo Milanes gure txeko sukaldean zuden musika ziren. Mikel Laboa eta beste bezala, Rollingak bezala, Bob Dylan bezala. Edo Gernikako kuadro bezala. Ero Gernikako kuadro bezala. Gure espazioetan, gure etxeetan, Euskal Herriaren armarria eta Gernikakoa hor egonda. Horren esaten denean, eske oso anitza gera, bai, eske gu jaso dugu toki guztietatik, literatura guztietatik, musika guztietatik, esperientzia politiko guztietatik, eta denetatik ikasi dugu. Bueno, baina, zerbait eukiko ez dugu kontatzen, eta musikaren bat gustoko dezuna, eta ez dezuna kontatzeko mokoa, oke algo exotiko. Ez du, baitu, adibidez, gustatzen zen Frank Sinatra. Bueno. Eta, baitu, gaztean nintzenean ez nuen erreparatzen Frank Sinatran. Baina bada bere abesti bat, My Way abestian, irutzen zain ikaragarria. Gustatzen zain Nina Simone ere bai. Baina badakit bitxe izan daitekela esatea, Frank Sinatra, bere garaian esaten zen, Frank Sinatra mafiaren abeslaria da. Bai? Bai, baina sekulako abeslaria da. Eta uste dut, bueno, nik gustoko dut. Gustatzen zaizkit italiarrak ere bai. Bai? Bueno, opera gustatzen zaizu? Opera asko gustatzen zait. Ez naiz aditu bat, ez dut bravo esaten bukatzen denean, abesti bat egiten dutenean. Bueno, irutzen zait hori oso ongi dagoela, baina eta torterada bada. Baina bueno, ni ez naiz aditu bat operan. Nik opera batetik ateratzen naizenean esango dizu gustatu zaidan edo ez. Ez dut distingitzen zein dan sopranoa, zein dan ez dakiz, zein dan tenorea, bueno, gustatzen zait opera. Eta ez pentsa deskubritu dudala orain dela urte asko, orain dela urte gutxi deskubritu dudan, ba, gauza bada, beti neukalako opera oso klasista zen gauza bat bezala, ez? Eta gero konturatu naiz, klasista badela termino batzuetan, baina, bueno, herritarrak ere juten direla, ez? Itziara izpura askotan ikusten dut opera nahi bidez, asko maite du opera. Bueno, musikak ere bauka beste gaitasun bat, ez? Askotan sentimenduak askatzeko, naiz eta emozionatzeko. Emozionatzen izu zuen? Ni negarra erratz egiten dut. Bai, emozioekin, bai. Badakit igual kanpora begiraz duela ematen, baina musika desentekin eta musika eta irudian hasten direnean, ni erratz negarritu, pelikuletan ere bai, Gero konturatzen naiz, ez dela ni filosofia egin da eta ez dela oso razionala. Baina uste dut horrek balio dula. Osa, nik ez du bizitza ulertzen emoziorik gabe. Politika ere ez, Osa, ni politika bat ez duena emozionatzen, zait interesatzen, ez? Baina ni hainbat eta hainbat abestiekin, adibidez, abesti bat, elizakoa da, Elgoibarren badago salbea abesten dena funeraletan. Bueno, ni ez nahi sinez duna, pero ni badakit eztabaidak eukitzen ditugula kuadrian eta bar, ez da sartu behar elizan, ez ni hildakoa sinez duna baldin bada eta nahi baldin badu omenaldi hori, ni sartzen naiz, bai? Bueno, sartzen naiz. Errespetua batik, nera aita sartu genuenean, ni sartu nintzen, bera sinez duna zelako. Nera amarena ezin nuen izan, bai, egon nintzen, baina, bueno, esposatua. Baina Elgoibarren badago salbea abesten dena, koroak abesten duena funeraletan, eta ni negara egiten dut. Osea, iruditzen zaidalako sekulako oso da agur esatea pertsona bati maitatu duzuna, ezaguna duzuna eta momentu horretan, ba, uste dut musika horrek Elgoibarren adibidez uste dut negarra ateratzen zaigula jende askori, neri ere bai. Eta rol politikotik kanpo zauden adibidez, zure denbora librea zertan gustatzen zaizu pasatzen? Mendia, niretzat mendia da, lehen aipatu du liburu bat, Canción de amor para los hombres, Omar Cabezasek egindakoa, eta gero badaka beste bat, Cuando en la montaña es algo más que un estepa verde. Eta da, gerriari buruz hitz egiten duna, ez?
ni desintoxikatu nahi, dakatara zobata, nahiz, juten nahiz mobilarekin mendira. Eta da, akatsa da. Baina, bueno, badazpada eramaten dut, ez? Baina ni mendian egotea eta mendian ibiltzea, euria egiten baldin badu asko zobeto, mendiaren isiltasuna lasaitzen hau pila bat, ez? Perratxikotara juten, nahiz? Osea, netzat hori da... Gaztezu galdetuko nora juten zen? Ez, ba, elgo barren bueltan juten nahiz, eh? Ba, orain badaki jendea GPS-arekin juten dela, eta bar, netzat horrek emozioak entzen dio. Osea, jakitea GPS batekin, nun dauden, pues, oso zongi, hartuko dituzu pila bat. Nenago de jun poco a la aventura, ez? Mendia, perratxikoak, futbola, irakurtzea, lasai egotea, sobre todo, lasai egotea. Aldezunean. Eta gero, asko gustatzen zait, eztabaidatzea, solastea, eta bar. Eta normalean, egoten naizenean lagunekin, ero jendearekin, saiatzen naiz gutxiago hitz egiten. Osea, eskertzen dut ere nolabaiteko konversazioa beste batek eramatea. Porque ya desente hitz egiten dut, eta desente esponitzen ez publikoan, eta zentzu horretan, pues, batzutan interesa handiarekin jarraitzen dut bestek esaten duten. Ez? Bueno, gero zu, zera persona bat, hitz egiten gustatzen zaizuna jendearekin asko, kontaktua, eta hortan oso naturalean, baina hausnarketa personalako tarterik hartzen bali maizu horrek zen papel jokatzen duzu zure bizitzan, hausnarketa personalak, baina adibidez, autokritikak egiteko paradak erartzen dituzu. Ba, autokritikak zentzu batean, baldago, oza, damutzen zaren zerbaitetaz, edo hartzen dituzenean zuzentzeko orduan, hausnarketa personalari tarterik ematen duzu. Bai, gertatzen dena da, guk gure bizitza politikoan eduki dugula fase historiko luze bat. Nun, nik uste dut autokritika egitea, ero barkamenak eskatzea, ero gaizki egin baldin baduzu onartzea, ez dela ahultasunaren manifestazio bat, baizik eta kontrakoa. Nik hori sinisten dut horrela, ez? Gertatu zaiguna fase historiko luze batean izan du da, gure izaera politikoagatik ez genituela egiten termino publikoetan horrek nolabait ere estatuari ventaja bat eman zizelako. Eta ordun hori ulergarria da, bai? Ordun gu gure kultura politiko militantean asko izan gera da etxeko gauzak etxean egiten dira eta etzaio etxaiari ematen aukerarik, ez? Bueno, orain zorionez beste fase politiko batean gaude eta uste dut jendeak eskertzen dula, bueno, hankasartzen duzunean esatea, ez? Inor ez delako perfektua eta inork ez duelako bere bizimoduan gauza guztiak ondo egiten, ez? Nik autokritikaren bat egin dut, gainera, zuak izu. Eta niretzat oso aberazgarri izan duzen, ez? Eta orduan, ze pentsatzen dut termino refleksio pertsonalaren inguruan, pues bai, askotan pentsatzen dut, pues gauza asko hobeto egin genezakela. Uste dut gure kultura politikoan ere badaukagula gauza oso birtute handia dena eta da lagunak gera. Eta horre batzutan eramaten gaitu ez esatera lagunari gaizki egiten dituen gauzak uste dugulako mina egiten diola, bai. Eta askotan pentsatzen duzu, jo, ez dakiz den hobea, porque baina termino horret, baina horrek nik uste dut onak, osea onak esan nahi du, hori birtute bada. Osea, gu ez gera, ez gaude espazio politiko batean karrera egiteko, norbait zapaltzeko, zuk jartzeko. Osea, gaude hemen Euskal Herria beste estenatoki batetara eramateko, ez? Eta nik kontziente naiz, nire bizitza honetan, eta hartu dituan erabaki askotan, pues uste du gehienetan justo izan ezera, eta beste batzutan ez. Eta, bueno, konturatzen zera denborarekin, ez? Baina ez dakit beste erabatetara izan daiteken, ez? Ez dakit. Eta orduan horrek eramaten zaitu, ni oso intuitiboa naiz, reflexio asko egiten ditut, epe luzera begiratzen dut, eta askotan, ba, kezkatzen naiz, askotan pentsatzen dut, baina momentu honetan esan dezaket, proiektuarekin oso lasei nagoela. Uste dut badaukagula hildo bat, uste dut badaukagula ekipo potente bat, uste dut jendeak ulertzen gaituela, baina ezin garela lokartu. Zen eta nik beti esaten dut herri brometan, nik ikusi nuenean Sobietar Batasuna erortzen erori zen bezala, esan nuen, hemen ez dago gauzarik erortzerik ez daukana.
Orduan, oso ongi gaude, indartxu gaude, ekipo potentea daukagu, proposamen ona ditugu, baina kontuz lokartzarekin. Bueno, Arnaldo, zuri izatzen dizu Euskal Herri guztiak ipartel estranjero, esaten bezala, politika gintzatik, baki jendeak filosofia ikasi ezula, ez horren beste ez dezula okatu derechoko karrera, bai. Baina ezer gutxi falta zaizula. Bai, asignatura batzuk, bai. Baina zer da gustatu izantzeko zitzaizuna bizitzan egitea eta egin ez dezula? Ni beti pentsatu, niri asko gustatuko litzaidake klaseak ematea. Eta beti ukidetuari buruan. Ez? Osea, ni oso zorintxua izango nintzateke klaseak ematen, ez? Uste dudalako, bueno, uste dut horrek emango lukela esparru bat, pues, hitz egiteko, lasei aritzen. Ez klaseak termino akademiko formaletan. Ez azterketa bat egiteko eta neurtzeko zuzazpi zeran, oberatzi zeran. Baizik eta solasteko, porque uste dut, datorren mundua eta bizigaren munduan jendea behar dituela tresnak bizitzari aurre egiteko, ez? Eta ez dakit noraino momentu honetan hezkuntzak hori ematen dituen, ez? Jendea prestatzen du, bueno, lan egiteko, ero ofizio bat egiteko, eta bar. Baina mundua dagoen bezala, nik uste dut, komeni dela jendeari tresnak ematen pentsatzeko, ez? Ni beti pentsatu izan dut, niri asko gustatuko litzaidakela, ja ezin dut, eh? Ja, bueno, ja kendu de burutik. Baina klasek ematea, ez esaten dut unibertsitate elitista batean, eh? Instituto batean, ikastola batean, arazori gabe. Bueno, mendik podcastan zuten duten artean egongo dia zuzendariak, osea, que badakit, eh? Bai, ja, nahi bali badute, bueno, klase batzuk emango ditut. Bueno, eta zuk aukeroko bazen uain, zure Arnaldo gaztetarekin egoteko, atzea joan, zu orain, eta esango bazen, zea ulko emango zenioke? Zea ulko emango nioke. Mantenduko nuke ideia de emozionalki bizi behar dela eta pasioarekin bizi behar dela kompromisoa, baina zuhurtzi gehiagorekin egin behar dela. Hori, uste dut, adinean aurrera guazen guztiak, ni goratzen dut, niri bere garaian gaztean nintzenean, nagusiak esaten zean, lasai, lasai, adinekin aurrera bueltatuko zera bestetan, eta ze pentsatzen zen, estas putos viejos, zesango gute, ez? Baina egia da, denbora ala dijoala, ez dakiden, batzu dituko dute aburgesamientoa, baina uste dut ez dela hori, dela serenitatea dela aburgesamientoa baino gehiago. Hau da, da esperientzia, ez da gehiago dakizula zarragoa zarelako, zarragoa zaren ez, esperientzia askoz gehiago ukidituzu. Horren, zu badakizu, ze gauzak ematen duten, zeintzuk ez duten ematen, zure esperientziatik. Eta hori da laguntzen duena, ez? Orduan, orain badakit eztabaida daudela gazte helduren artean eta bar, baina ni asko eskertzen dut belaunaldi, ni baino belaunaldi zarragoek niri irakatsi egin ziaten, eta ni oso eskertuta nago. Egia da beste garai batzuak zirelan, baina gu miresmenekin ikusten genituen nagusiak. Ez genituen etxai bezala ikusten, kontrakoa. Esaten genuen, bueno, honek esaten badu, izango da, bueno, gero igual aztakia bat esaten zidun. Baina, bai uste dut, kontuan hartu behar dela, ez adina, ez da afera biologiko bat, da. Zuk esperientzia luze bat daukazu, eta esperientzia hori, jende, belaunaldi berriek profitatu behar dut, ez? Eta da, pero ez da, zentzu arrunta gatik, eta da, bueno, ez que, niri toka, gertatzen zaita ere, honekin mugatzen dut txapa, eh? Da, nik eztabaida bat pizten denean, askotan pentsatzen dut, jode, nik eztabaida hori egin nuen, laroi garren hamarkadan, eta ez da aldatzen, ez? Eta da, errepikatzen da. Orduan, ez da mespretxoa da, nik badakin nun bukatuko duen honek, zer emango duen, eta bar, pero ez azkarragoan ezelako, baizik, eta eztabaida hori bizi izan dudalako, igual hamar aldiz. Orduan, badaki zeintzu dira neurria, zeintzu dira mugak, eta bar, ez? Uste dut hori dela bentaja bat, aprobetsatu behar dena. Behatzi bat urte izango dira, kasi beteko ja, kartzeletik eta zinela, behatzi bat urte. Urte gero atxe bildu sortu geno, sortu zen. Urte, bueno, evidentemente urte haueko paroak izan dira atxe bilduren zat, zein momentu izan da, kontratu daitekena, zaiena zuretzat betzi urte beten.
Osta, irtera, nire ustez, irtera. Porque irtera, osea, claro, gu oso ongi informatua ginen barruan, kartzelan eta bar, baina, bueno, gu beti izan dugu, kartzelan azkenean mugatua zaude. Osea, ez duzu palpatzen eta testatzen egunerokotasuna, ez? Orduan, atera ginenean, bueno, justo zen Podemosen eklosioa, ez? Podemosek irabazi zituen bi hauteskunde, eta nik aurkitu nuen EH Bildu aretan, ba zegoen sekulako kezka honekin, ez? Ematen zuen, bueno, fenomeno berri bat instalatzen zela gure aberrian, eta fenomeno horrek dana irintxiko zuela, eta herri hau sekulako aldaketa aukizula, ez? Eta, bueno, hori bizi izan nuen, bueno, kezka handiarekin, ez? Gogoratzen du lehen kanpaina elektorala, niri tokatu zitzen, atera eta gutxira, Espainia hauteskundea zirela, eta ambientea zen hotza, zen gelidoa. Osea, ematen zuen, gurea gehiena genuka. Eta nik esaten nuen, beto, nik ikusten dut, eta orduan esaten nuen, Podemosena episodio zirkustanzial bat izango dela, ez dela eroriko bat batean, baina erorketa oso bortitz izango dela, eta gertatu da. Nik uste dut ezker independentistak eta gehien bat, eta ezker abertzaleak oso sustraia handiak dituela herri honetan, asko repikatzen ziaten, ezkerri hau asko aldatu da, eta nik esaten nuen, bueno, sei urtetan ere, sekulako aldaketaz du ukiko. Eta pasatu genuen lehenengo transea hauteskundoietan, bi diputatu soilik atera genitun, horrek pixka konfirmatzen zituen tendentzia negatiboenak, gero autonomikoak etorri ziren. Zure kandidaturakin. Nire kandidaturakin, gero ilegalizatu zutena, eta bar, ja, mesortin gelditu ginen, horrek nik uste lasaitu eman zuen, eta ordundik ona egin dugu, igo. Gaizki ohitzen ari gera, eh? Igo, gondon batean, gertatuko da ez gerala igotzen. Baina uste dut, niretzat, bai, gogorrena, esango nuke hori izan zela, ikustea nola baiteko... Etxipena. Etxipena, nora eza, pentsatuz den aldatu zela, eta nik uste dut batzutan badaukagula tendentzia katastrofismora, ez? Ero ansiedadearekin bizi gara, eta gauzak ez dira inerretzen, aldatzen, ez diren azkale aldatzen, eta nik konfiantza osoa neuka, ni banekian herria hor dago, eta herriari eman bartzaio behar duena, eta hori azertatu behar da, eta uste dut hori egin dugula azken 10 urtetan, gutxi gora bera. Bueno, pasiko azkenen galdera, ya, patel personal alda zati honetakora, baina, bueno, etorkizunean, ze gauza, proiektu, gairi nahiko zenioke denbora eskaini? Baina, batzutan galdetzea jate, nola nahiko zenuke historiara pasatu? Perdintzait, ni ez nahizego. Ez? Baina, bada jende bat, nik ezautu du jende bat, sekulako garrantzia ematen diuna horri. Nik esaten da, bitu, garai hauetan jendea juten da, eta jazta. Eta batzuk utziko dute huella handiagoa, eta beste batzuk bat ere, ez. Niri gustatuko litzaidake etorkizunean gehien bat ematea pentsamendu estrategikoaren inguruan, ez. Orduan, pues bueno, pixka produkzioan baino ematea denbora pentsatzeko, ez? Uste dut adibidez orain mundu aldatzen ari dela erabat, eta ez daukagula denbora nahikoa onki pentsatzeko, baina mundu aldatzen ari da sekulako azelerazioekin, ez? Eta hori niri asko gustatzen zaita adibidez nazioarteko politika gintza, eta uste dut denbora hartu behar duela etorkizunean, bueno, gutxienez horretaz erreflexionatzeko, gero inungo aspiraziorik gabe, gero pasatzeko que los que vengan por detrás hagan lo que consideren oportuno. Eta gero irakurtzera eta lasei egotera. Irakurtzera, bai, eman nahi diote denbora. Zantzea, bueno, persona bat ez da egite esaten, baina, bueno, zure familiare babestu dezuna, zure esposizio publikotik asko. Nola bizitu zure familiak zure kompromiso politikoa? Ni beti ukidet sekulako konplizitatea nire familiarekin, hori oso eskartzekoa da, baina beti babestu dut. Irutzen zaidalako
gehien bat, ez bakarrik emaztea baizik, eta gehien bat seme alabak asko pairatzen dutela batzuren esposizio publikoaz. Eta nik horregatik babestu nahi izan dut alik eta gehien, ez? Gure seme alabe bizitzen dutena askotan oso injustua da. Oso injustua da. Besteak beste, badituztelako muga batzuk, beste batzuk ez dituztenak, ez? Bueno, adibidea jartzagatik. Oposaketa batetara aurkezten balin badira eta ateratzen balin dute notariko berenean, ze pentsatuko du jende gehienak? Pues entxufatuta gaudela, ez? Eta hori oso injustua da. Porque ni naiz ni, ni naiz pertsona bat konprometitu nahi zena, baina nire emaztea emakume soberano bada, eta nire seme alabak dira emakume eta gizon soberano batzuk. Eta dun hartzen dituzte beraien erabakiak. Eta ez dira nire erabakiak askotan, o batzutan, baina nik hori errespetatzen dut, ez? Orduan, nik eskerra besterik ezin diete eman, nire familiari, nire familia, eske ni aguantatu behar da, aguante, osea, nire batzutan, naiz ni aguantatzen, osea, ba, eraman dudan bizitzarekin gainera, etengabean atxilotua, etengabean kartzelan, etengabean esposaketa publikoarekin, horrek asko baldintzatzen du, ni askotan esan dudet eta errepikatuko dut, ez? Zerbait errekuperatuko banu, esango bat, atera, etorriko balitz orain mago bat esan, baduzu aukera zerbait errekuperatzeko, anonimotasuna. Badaki badagola jendea fama gustatzen zaiana, da, ez dirilako famatu. Ez dirilako famatu, igual badira batzuk, que les gusta, eh? Baina nik anonimotasunat gatik ordainduko nuke, momentu honetan. Bueno, lehen komentatu duzu, duen prestatu baino gaita epatu duzu, seme bakarra zehala, zinela. Espetxan zinela amail zitzaizun, bai. Toen dela bi urte etxo, bai. Baino ez dira izango aita. Nola dizi ez hori? Amarena oso gorra izan zen. Porque ni ateratzeko nengoela urte bat falta zenean hola, ikusten nuen oso argal, nera ama oso urduria zen. Eta dene pentsatzen genuen urduritasunak egiten zua, ez? Eta, bueno, azterketa egiten zituenean, batzun ez ere ematen, baina gero, karo, batzun minbizia. Eta oso, dena oso azkarra izan duzen, zu kalkulatu hori dela, telefonoz deitzen duzula, ospitalean egiten da, eta esatik zuten, paliatibos. Bai? Aukera izan nuen, berarekin agurtzeko, berara agurtzeko, eta hori oso, buf, barruan dara, horrelen egara egin duen, nabarmenki. Aitarena beste prozeso bat izan da, ez? Urtetan bizi izan, osea, nik suerte aukidet, katzelatik atera eta berarekin egon ezela urte batzuk, ez? Empatizatzen dut adibidez asko feministekin zaintzari buruz hitz egiten dutenean, porque nik nire aita ni zaindu dut, porque nik ez dakat ez arrebik, ez anairik, ez? Gero laguntzarekin, porque azken fasea, pues, nire aita oso ondo bizi izan du da, 86 urtekin ia hil zen. Kasi bakarrik bizi izan du da, azken fasean ez, azken urtean ez. Eta aitarekin bizipena izan, osea, uste dut, aitarekin beste prozesu bat izan dela, porque berarekin gozatzeko aukera izan du dut urte batzuetan, ez, nire amarekin ez. Eta hori da ezberdintasun handiena. Azken urteak esan baita, tokatu zitzaizun, gain, ja, edade batetik aurra jende guzti tokatzen zain bat zela, bi eskuekin, batetik zain do aita, eta bestetik hiloa. Bai. Hori da, guri tokatu zaigu sandwich, uste duk sandwich belaunaldia ditzen digutela, ez? Eta da, momentu berean tokatzen zaizu zure gurasoak zaintzea, eta aldi berean tokatzen zaizu bilobak zaintzea, ez? Eta dena oso gustora egiten duzu, baina batzut ezaten duzu, bueno, eta gu noiz bizi behar dugu, ez? Baina justo tokatu zego, bueno, neri tokatzen zait, Rafa gauza bera tokatzen zaio, eta esaten dugu, hombre, guia dinan gora goaz, bueno, bilobarekin oso gustora gaude, nila gurasoak ez ditut, baina bada fase batean, nun azkenean, biak zaintzea tokatzen zaizu, ez? Eta, bueno, hor konturatzen zera, zaintzarena, zemotatako lan agradablea da, erakargarria da, egia da, batzutan gogorra izaten dira, gaima gurasoekin, baina aldi berean, nik uste sortzen dula sentimendu bat, osea, lasaitasun bat, ni dena egiten, osea, hau igual oso antigua sonatzen du, ez? Eta, igual, orain gazte belaunaldia,
Osea, ni sentitzen dudana da, zure gorazak zuregatik dena eman dute, zu bete behar moral eta etikoa duzu zure gurasoengatik dena ematera. Eta ni sentitzen dut, bueno, ez dio dala eman bizitza oso lasaia, nire gurasoei, baina azken momentura arte nire amarekin gutxiago izan nuen, baina nire aitarekin dena eman nula. Bai? Eta horrek sekulako lasaitasuna emateit. Eta nola sentitu zela lehenengo aldiz aitona esan dizunean? Oso pozik, gaina mitin batean enteratu nintzen, ez? Bueno, noi tokatu zitzaidan mitin batean, Durangon gogoro gogoan daukat, niretzat beste fase bada. Eta batzuk adibidez ez dute zoriontasunez bizitzen, baina ni bai, ni eta, bueno, eta nire neskak ere bai. Hau da, nik postasun handiz hartu nuen, uste du beste bizitzaren beste fase badela, uste dut ere bai, gizonezkoak aitona hobeagoa garela aita baina, eta nik uste dut, baina hori da nire interpretazioa, horrek kimikarekin ere baduela zer ikusirik. Gizonak adinean gora goazenean testosterona galtzen dugu, suposatzen du batzorentzat sekulako katastrofea dela, imaginatzen du. Eta oksitozina gehiago produzitzen dugu, ez? Eta uste dut horrek eramaten gaituela nolabait ere, ez dut esango sensibleagoak izatera, baina bai beste sensibilitate batekin bizitzera. Eta non bizi dugu bestera batetara, ez? Eta niretzat niri bizia aldatu zait horrekin, ez? Eta ni oso pozik nago, osea, momentuz bat dakat, espero de gehiago eukitzea, eta uste dut, pues, gauza oso polita dela, niretzat, eh? Oso polita da. Tesi bona bota ez gizonezkontzat. Zitzatzen agehio testosterona gutxio. Bai, baina batzurentzat hori zaurazki sekulako drama izango da, baina egia da, bor, betu, liburuak komendatzekotan, badago, orain ez dut neskaren izena ezagutzen, bada, komendatzen dut jende guztiari, emakume eta gizonezkoi, irakurtzea. Da, el cerebro maskulino da bat, el cerebro femenino da beste bat. Idazten duena da, idazle feminista bat, baina ez dut gogoan izena, eta azaldu egiten du nola funtzionatzen dugun gizonezkoak eta nola funtzionatzen dugun emakumezkoak. Eta uste dut gauza askoretan oso azertatua dela egiten duna, ez? Eta egia da, oxitozina da azkenean plazerraren kimikoa da, ez? Eta horrek eramaten zaituela, ez dakit nola esan, bueno, pues, bestera batetara bizitzera gauza, ez? Eta, bueno, berriro diot, segurazki gizon batzuentzat testosterona galtze izango da peor que perder el cerebro, ez? Baina, gauza ona da, porque beste pausa bat ematen dizu, beste emozionatzeko, beste gaitasun bat ematen dizu, eta uste dut, nahiz da, segurazki arrazoi zientifikoa eduki, ni oso pozik nago. Bueno, Arnaldo, eta ja, bloke honekin, osati honekin bukatzeko, ba, bueno, aukera ez dugun ari galdu izan, jendeari ere parte hartzeko aukera emateko. Eta orduan sartuko izkizugu bi galdera, bi personenak, bi audiotan, orduan sartu mesedez audioa. Kaixo, aita. Mendixa asko gustatzen zaizu, txikitatik asko junzera mendira aitzitzakin bereziki, eta Morkaiko mendizale elkarteakin, eta oroar natura asko gustatzen zaizula esango nuke. Txikian intzenean kontatzen zen nizkidan ipuinak ere, ipuin guztiak, Idatiko basoan gertatzen ziren. Eta gaur egun, etxean zauden momentu gutxi hoietan, ba, zure deskonektatzeko modua mendira joaten jarraitzea da. Eta ni galdetu nahi dizudana da, ea zer moduzko esperientzia izan zenuen ani mendira igotzen. Muxo handi bat. Ba, hoz nuen espero, ani mendia mentatzen du, zeren eta junginen ani mendira opor batzuetan, gorazten lagun batzuekin, lagun horietako bat hilda dago momentu honetan, minbiziarekin hilda. Eta, bueno, nik eukiko nitu 98 urte, 40 urte, Lizarra garazin zen. Bueno, esan ziaten, ani mendira, bai, eta hartu nuen garazi, gainean, pixatuko zituen 12-13 kilo,
eta, claro, 2005, Muniz, lehenengo aldia juten nintzela, gainera, jetxi behar nun, arria zudelako, hartu gora, eraman nun goraino, atara genuen argazki bat, kostata, banderoletan, kostata. Bueltan galdu egin ginen, ia gabarniraino jun ginen, eta aldu nintzen deshidratatua. Bai, deshidratatua. Eta medikora joan behar izan nintzen, porque pixan odola egiten nun, eta zen deshidratazio totala. Egin nituen, igual hogei ordu ibiltzen, ez? Horre frogatzen du, oso buru gogorra naizela, baina horre frogatzen du, nire alabak lau, ez dakit zenbat urteko zuen, niru lau bost urtekin anin egon zela, ez? Eta hori izan duzen esperientzia. Baduk beste gauza bat, bera kontatu ez duena, eta kontatuko dut. Garaiaretan, ni oso ezaguna nintzen Lizarra Garazin, eta geunden etxe batean, eta goiko etxean bizi zen emakumean adinekoa, eta Garazi txikia zenez juten zen jolastera berarekin, ez? Eta, eta emakumea galdetu zion, zure aita nun egiten du lan? Eta nire alaba esan zion, mi padre trabaja en el telediario. Bai, nola ikusten zenean beti telebistan, pues hori oso anegota polita. Bai. No. Tamain bigarrena. Ah, moita, kaldera bat egiteko eskatu diate, eta, bueno, sarritan itzen du gai bat egin guruz galdetu behizut. Gure zeme alabak eskolara doazenean ez, etxetik euskeraz joaten dira, baina ikastolatik eta eskolatik bueltatzen dira erderaz hitz egiten. Hori izango zen nire galdera, zer alden egin gertatzen ari den asunto honen inguru. Egin gero arte, besarka bat. Bueno, seme oso kezkatu dago euskararekin, normala denez, ez? Bueno, uste dut badaukagula arazo bat erabilerarekin, porque datu guztiak esaten dute jende gehiago dakiela euskaraz, baina aldi berean erabilera oso txikia dela, ez? Edo gutxienez murrizten ari dela, ez? Nik uste dut bi aukera daudela gauza honi, nolabait ere arazo honi aurre egiteko, ez? Bata da kontzientzia nazionala areagotzea, oda ulertzea euskara dela gure hizkuntza nazionala. Eta arriskuan dagoela, zentzu batean, ez? Globalizazioarekin eta barrarekin, ez? Eta bigarrena da ere, uste dut batzutan ansiedadearekin bizi dugula gai hau, baina niretzat irtenbide bakarra da politika publikoen bidez bermatzea herri honetan mundu guztiak hitz egiten dituela, ez euskara bakarrik, euskara, erdera, frantsesa eta alik eta hizkuntz gehien, ez? Horrek eskatuko luke eta hau agian atrebentzia handia da, besteak beste irakasleen partetik eta familian partetik militantzia aktiboago bat. Oda, ez dut esaten juteko gure garaietara, porque ni bizizan nuen garaiba nun guk erderaz hitz egiten genuen. Eta mundu guztiak, nagusiak esaten zigun, hitz egin euskeraz. Eta horren ikonturatzen nahi, nina izela zar hori, ez? Esaten diona jendeari, hitz egin euskeraz, ez dakit horre funtzionatzen dut. Neretzat bada fase bat, txikita nun jendea, pues, gutxien ez elgoi barren, euskaratik erderara pasatzen den, baina gero nera bezar hori pasatzen duenean berriz ere 20 urtetik gora berriz ere askok euskarara bueltatzen dira. Zein da irtenbidea? Politika publikoak euskara babestea eta euskara izatea tresna bat lanerako, elkarbizitzarako eta gauza guztietarako. Eta euskarak babesa behar du eta prestigioa behar du. Eta uste du daukagula altxor bat, jende oso sensiblea da altxor askorekin, eske du daukagu bizi den hizkuntza bat, propioa, hemengoa, ez duena zer ikusi, soziolinguistika tratatu guztietan, aparte dagoena, bueno, eta zaindu beharrekoa, ez? Baina zelan egin behar da, politiko eta pazientzia askorekin. Eta ansiedade gutxiagorekin. Bueno, lehenengo zatia personala zen, hodeik parada eman digu bigarren parterako, pato politikorako, bueno, gara aukera ezagutzeko, ez Arnaldo, baizik eta Armando Otegi Mondragon, alias Don Optimo. Hori da. Eta, bueno, eskerrik asko. Eta, zuei. Buen, Leicester bigarren zatia hasiko dugu.